lagunak, zemuz zaudete, zemuz moldatu zineten bai estrinkearekin. Gaur, beste itxaskorapilo bat egiten ikasiko dugu. Lastegia edo asdegia izena du. Mikeleen argibidea jarraituta ikasiko dugu egiten. Berriro, horrelako sokatxo batekin nahiko izango dezute. Orain egingo dugu asdegia korapiloa. Honekin lortzen dugu soka muturrean egitea ixten ez den laxo bat. Hasteko, sokan egiten dugu kiribil bat. Orain hartzen dugu soka muturra eta pasatzen dugu kiribil hortatik behetik gora. Ondoren, soka muturra pasatzen dugu sokaren atzetik eta berriz kiribilaren barruan goitik behera. Eta tiratzen dugu muturretik. Eta ikusten dugu nola gelditzen zaigun holako laxo bat. Bueno, ia zemoz molatzen oten nazen ni, saiatuko naiz. Bueno, lortu dut! Ia zuek zemoz molatzen zeaten. Praktikatu, grabatu zaitezte eta igo zuen bideoa sare sozialetara. Gogoratu, Albaola eta 2 lagun etiketatzeaz. Urren Albaolara bisitan etortzen zatenean, saria izango dezute. Animo! Agur!